Toxi naiz, tosuko zaindaria, arratoi eta txakurrak uxatzen dituena. Tosuko aurpegirik ederrena dudanez, niri egokitu zait mezu garrantzitsu honen berri ematea. Egungo ibela da gaurkoa. Bideo hau ikusten ari bazara, Arietek gure gotorlekuko atea behera bota eta tosutik kanporatu gaituztelako da. Gure resistentzia tosun honelako zerbait izango zen. Ate gotortuak. Leka erraldoientzako tripodeak. Sombrillentzako bidoiak. Egin ditugu eusteko aleginak. Agian oraindik egongo da baten bat tripodean kateaturik. Edo hormigoizko bidoien ahozuloan eskua sarturik. Saiatu gara eusten. Baina dirudienez, kale egin dugu. Garaitu gaituzte. Orain amore eman beharko dugu, ezta? Hasi ez badira, lasterra hasiko direla eskabadorak lurra altxatzen. Txabola bera ere eraistekotan egongo dira, ezpada da borduko bota dutela. Baina zer da txabola bat, kartoi eta basa apur bat bakarrik bazen. Gainera, eskabadorek lurra altxatzarekin zorua goldatzea aurreztuko digute. Behar bada, baobabak eta sekuiak landatu beharko ditugu, baina bueno. Gora bihotzak! Ezker krotxeta parkinari! Partida ez da bukatu! Ezker gantxoa espekulazioari! Orain kontra erasoa! Hiru asaltotan irabaziko dugu! Bat! Gaur gauean San Nikolas Txikiota Egi plazan kanpatuko dugu. Ekarri kanpindendak. 2. Bihar manifestazioa 8etan Teietxetik. 3. Zapatuan manifestazioa eta kontzertua. Andra Mari! Exikutu! Andra Mari! Exikutu!